Paše, tam sa oni ľudskí, ten mám darmo, tam sa on, je to vždy ten norčuch. Bueno, orduan helburu orokorra izan da, garai batean etxeetan txikienekin erabiltzen ziren baliabide hori denak biltzeaz gainera, berriz gizarteratzea eta gaur egungo gurasoen eskura jartzea, batxean euskara gehiago erabili dezaten eta noski gaur egungo formatuetan. Egun hon, nik azalduko zuen pixka bat, xalun korte Arantzako jolas baten izena da, eta jolasa da zerbaiten alde batzu gorde esku batean, eta egin behar da saldun kortin, pipil kortin zenbaten arte. Eta ondokoak, asmatu hartu zenbat alde hau dut, asmatuz gero beretzat gordetzen ditu. Izen burua jartzea egitasun honi, gaunizko ostatu ditugu, eta azkenean ikusi genuen pixka jolasaren munduarekin eta izen burua oki izaten altzela. Eta jolastu gurekin abizena porrotxek berak jarri zion. Eta gero jarri benion, bigarren azpi izenburu bat, gure herrietako aurkantuak eta kontuak familian gozatzeko horrek biltzen baitu pixka bat egitasun gozatzen mundua eta izaera, jendeak ulertzeko, dendabiziko portadako honekin, zer dago honen atzean, bai? Horban, ikusiko dugu horren bezala? Ne hori zu maten arte ez daz, privetzizo zerrontia. Eta zitzen zinuten, azertu beratzen zemat azten zaten ziren, bale? Bai, bai, zemat azten edo azten eskuta. Zein eskuta eta zertzen bat zein nun, zuretzat, testazuna zertzen dirima. Bale, hau da baita, jatorrizko azalpena zerren saldun portin, eta hori ikusiko duzue nola duiz moldatu dugun eta nola erantzun duen porrotxek berak saldun portinen kontu hau. Zuen ondago Ribaforada, baina Nafarroko herri beran dago, tuteratik beran,
Eta horko aurrek parte hartzea, guretzat, izan duzen gauza handia, ez? Horiek ez dute euskaraz egiten, astean lau ordu baino ez dute egiten euskara, eta konprometitu ziren honetan, eta guretzat izan zen, zerbait ere importantea. Aurrak protagonista izabartzi dara, argi genuen hasieratik, eta horrek, bueno, haiek dira zedea eta dugean deitadorez agertzen direnak. Horrez gain, porrotx paiazuaren parte hartzea funtsezkoa izan dudan, bere implikazioa gainera ekarpenak laguntza ikaragarria izan du dira. Eta bukatzeko ikusteko zenbait jende aritu den hortan, ustuketan hainbat jende egon gara, ondare guztietik biltzen, grabazio guztietatik aukeratzen aurrekin zer ikusia zuen guztia, gero hortik hautatzen zer erabili nahi genuen zerbait egiteko, eta gerren ondotik ekarpenak, bestelako aholkuak, aurrezkeraren listegia osatzen lagundu diguten pertsonak, ordan, ikustu zuen bezala, jendea unitzek parte hartu dugu proiektu honetan. Hauzko ondareaz ere, hitz pare bat esan nahiko nituzke. Ni hasi nintzen grabatzen duela 14 urte, 2000-garren urtean, eta garaia hartan audioak bakarrik grabatzen genituen. Bortzietako mankomunitatea, Baztango udala, Malarrekako udala, bekak ateratzen duzten, eta horien bidez, ibili ginen herriz herri eta etxez etxe grabatzen. Gero 2005an Eusko Kultur Fundazioa eta Nafarroko Unibertsitate Publikoa hasi ziren ondarez materialaren proiektu hau martxan jartzen. Eta 2006an hasi ziren grabatzen. Horren ondotik, Labrit Multimediare sartu zen, eta orain Labrit da bereziki pisua eramaten duena ahozko ondarearen bilketa sistematikoa eta ikusentzunezko materiala egiten dute horrekin. Ahozko ondarearen bilketa honek baitu bi helburu. Batetik herriakintza hori biltzea, galestadien, eta bestetik gizarteratza herriari bueltatzea, eta hori da izuzen gure helburua. Esan duan bezala, prozesuak izan ditu hainbat zati. Batetik ustu, dauden grabazio guztietatik aurrekin zer ikusi duen materiala bildu, aukeratu, eta ja aukeratutako dalekin erabaki zer egin nahi dugu. Bai? Esan barra dago, aukeratzeko orduan, zer jarri eta zer ez, ohartu ginela aldea handia zegoela eskualde batetik bestera. Izan ere, eskualde batzuetan haunitz bildu da gai honen inguruan, eta beste batzuetan utxune nabarmena dago. Ordu saiatu ginen algenuen aurrean hori orekatzen, baina materiala ikustu baduzue, baztan bide asoko materiala gehiago dago beste lekuetako baina. Tala ere, aurre lagundu zuten Patziku Perurenak, Ainhoa Ansak, Bittorio Lizarrak, Nerea Urbizuk, bestelako beste herrietako materiala eta ematen. Eta bukatzeko, ondarearen inguruko gogoeta txiki bat, ez? Egitasmo honek azkenan biltzen ditu hiru belaunaldi ukitzen ditu. Ondarea eman diguten, eta utzi amatxak aitona monak, proiektu honetan parte hartu duten aurrak, eta gero transmisio eten den belaunaldi, tarteko belaunaldi hori azken batean aurro horien gurasoa dire, eta aitona mon horien seme alabak dire. Torren ikusten duzu, transmisioa bai eten dela, ondarearen galdera egon duela, baina ez dela guztiz galdu. Bueno, eta guk proiektu honetan bereziki pentsatu dugu batez ere familiengan, gurasoengan, eta bi multzotako gurasoak izan ditugu gogoan. Bi tipologia eta aldatetik euskaraz dakitenak, gaur egun seme-alabekin euskaraz normaltasunez aritzen direnak. Horietako horrek behar bada euskara ikasi izanen dute helduaroan edo eskola bidez, eta behar bada horrelako baliabideak eta faltako dituzte orain bere seme-alabekin erabiltzeko. Baina hortaz aparte, nahiko goza jakina da, eremurik euskaldunenetan ere gertatzen dena, da guri gertatzen zaiguna, etxetik euskaldunak izan dara eskolan, euskaraz eskolatutare, gire euskaldunean bizitare, maiz falta zaizkigula horrelako baliabideak eta behar bada gure umei ba, zinko lobitos egiten diegu edo pito bakorito eta errekurso gutxi ditugu edo zotz egiten hasi eta ba, dona katona ikasi genuen eskolan, da bueno, ba, gu harritu ingara ze ondarean topatu ditugu 40 formula zotz egiteko. Material honetara 17 bakarrik ekar ditugu, baina 40 topatu ditugu, ez? Eta, bueno, hori, multzo hori izan dugu gogoan, eta bestetik, euskara menperatzen ez duten guraso horiek, edo ikasten ari direnak, edo, bueno, ez dakitenak, orduan horiek nekez arituko dire seme alabekin euskeraz, baina, bueno, foro honetan urtero errepikatu den kontua da, haien esku badagola euskararen aldeko balioak eta jarrera positiboak transmititzea. Eta horretarako, ba, beti
kantua eta jolasa ba, bide egokiak dira, ez? Ordu, material honetan sartu behar genituen piezak eta erabakitzeko momentuan bereziki gogoan izan dugu guraso tipologia hau eta saiatu gara goza erresak, erresartzen direnak, doinu bat dutenak eta bueno, sobera komplikatuak ez direnak ere sartzen. Ikusiko dugu orain bideotxo bat, adibide bat, DVD-an topatuko duzuena. Etxeko ataletan! Artatzeko bidean! Errotokorko bidean! Bueno, eta horrez gain bat kontuan hartu dugu hezkuntza komunitatea edo deitu duguna. Batez ere aurrezkuntzako irakasleak, aurreskoletako hezitzaileak, eta hesialdiko eta ludoteketako begiraleak eta uste dugu haientzat ere material egokia izan dela. Eta guain, ginen duguna materiala bera aurkeztu, eta gita aldrela samara zotegaren ari, baina horrein hasi guana materiala aurkezten. Orduan, errandu maitek, liburua, zedea eta DVD-a biltzen direla, bueno, hiru euskarri momentu, zela hogarren ari aipatuko dugu, liburua da osatuena, bertan biltzen dire zedeko eta DVD-ko eduki guztiak eta gehiago ere bai, ortokirik ez duten gehiago ere bai. Eta gainera, ba, aukera izan dugu osatzeko, bueno, ba, igual kantu beraren aldaera ezberdina, badakizue, herri batetik bertzera aldatzen joaten direla, eta etxe batetik bertzera ere bai batzutan. Eta bueno, liburua dago hiru hizkuntzetan idatzia, euskaraz, gaztelaniaz eta frantsesez, erran dugun bezala, ba, presente izan dugulakoz, ba, gurasoren hizkuntz tipologia ezberdinak. Eta ikusiko dugu nola dagoen egitura.